Vittorio Morte. Bai, Hori izan Vittorio Mussoliniren agindua. Eta Hungariako atezainak partida amaieran esan zuena. Inoiz ez naiz poste manaiz galtzeagatik, kasu honetan bezala, 11 bizitza salbatu ditu dela. Fascismo garaian goten zen munduko kopa eta fascismoak nola bai. Eragin zuen munduko kopa, zera irudia hobetzeko adibidez. Mundialak, Iñaki Berastegi. Ongi etorriak izan zaitezte Mundialak saioaren lehen atalera. Munduko futbol txapelketaren istorioak eta protagonistak errepasatu behar ditugu atal ezberdinetan. 22 munduko futbol txapelketa, jokatu dira gizonezkoei dagokionean, 1930ean lehendabizikoa eta noski 4 urte barru, lehenengo ekitaldiaren 100. urteurrena beteko da. Lehenengo atal honetan, lehen 4 ekitaldiei erraparatuko diegu, 4 ekitaldi baina 2 garaie, Uruguai eta Italia kasu honetan. Horretarako, hori guztia aipatzeko, gurekin futbolaz asko dakiten 2 kazetari ditugu. Naxari Altuna, kaixo? Kaixo? Eta Alessandro Ruta, txau, Alessandro? Txau, Iñaki, eta txau guztioi. Bueno, gauza orokorretatik abiatuta, ez dakit, Naxari, zurekin hasita adibidez, munduko futbol txapelketaren gizonezkoen 22 ekitaldi horien ze oroitzapen duzu horrela orokorrean edo lehendabiziko oroitzapena? 11 bizi izan ditut, adin kontua. Eta oroitzapena, 1978an Argentina jokatu zen txapelketaren inguruko kromo bilduma, eta txapelketa bera finala, Argentina eta Herberen artekoa, Kempensen 2 golekin, Argentinaren aurreneko garaipena Cesar Luis Menotti hautatzailea zela. Urteak pasa dira. Bueno, Alessandro, zure kasuan Italiari lotutako zerbait izango da, ez? Bai, nik gertutik ikusi nuen munduko kopa bat, 1980ean, etxetik oso gertu, Milanen lehen partidua jokatu zuen eta Argentina-Kamerun sekulako sorpresa izan zen, utxeta bat Oman biken gola, eta bueno, oso horretzapen politak ditut, batez ere txikia nintzen eta. Uste nuen esan behartzen idala Italiak irabazi zuen ekitaldiren bat. Baina kasu hartan, ez zuen irabazi. Uneren bat oso hiltzatuta daukazue, une konkreturen bat, ez dakit, berezi bat. Oso bitxia, joera da segurazki jokalariren bat, golen bat, selekzioen bat aipatzea, baina aldarrikapenetik izan zuelako eta oso egoera surrealista eman zen 1994an Alemaniako munduko kopan Zaireko selekzio aritu zanan, Afrika beltzeko aurrenekoa, eta diktatzaile bat zeukaten, oso egoera estuan iritsi ziren, Jugoslaviak 9 eta huts irabazi zion Zaireri lehen partidan, eta mehatxo egin zien presidenteak. Brasilen aurka 4 gol baino gehiago hartzen baldin bazituzten, ez ziala etxera itzuliko. Eta azken minutuetan, Brasilen aldeko falta bat 3 eta huts irabazten ari zen Brasil, eta Zaireko ezitik muepu ilunga atera zen, eta ostika daman zion baloiari. Eta jendeak pentsatzen zuen arautegia etzuela ezagutzen, eta gero berak argitu zuen, aldarrikapena zala, beldurtuta zeudela, eta bizi zuten guztia salatzeko keino izan zela hura. Irudipena daukat, Alessandro, mehatxoi buruz atal honetan asko hitz egin behar dugula. Italia tartean egonda. Lotuko naiz Naxarirekin, nire oroitzapena, ez nuen bizi zuzenean, baina Italiako hiztegian, adibidez, Korea bat da sekulako porrot bat, zergaitik. Eta guk izan dugu Korea bat, zergaitik. 1996ko munduko kopan, Italia hautagai nagusia irabaziko dugu eta bar. Gero, Ipar Korearen kontra galdu zuen Italiak eta izan zen lotxa handia, ikaragarria eta hortik aurrera porrot, sekulako porrota bihurtuko zen hiztegian Korea hitza Korea bat. Eta Ipar Korea, ez Ego Korea. Esan dugu lehenengo atal honetan, aurreneko 4 ekitaldi buruz hitz egingo dugula, 1930, 34, 38, eta atal honetan azkena 1950ekoa izango da. 1930ean jokatu zen lehen munduko futbol txapelketa, behin futbola 1932ko Olinpiar Jokoetatik kanpo geratu zenean Naxari, eta Uruguaik ere irabazi izana ulertu behar da pixka bat horre lotuta, ez, Olinpiar Jokoi lotuta. Bai, beraiek diote 4 aldiz izan direla munduko txapeldunak. Aldarrikatzen dituzte 2 Olinpiar Joko horietako urrezko dominak, 24koa Parisen, 28koa Amsterdamen,
munduko txapelketa extraofizialak bezala. Gero 30ean aurreneko txapela eskuratu zuten euren herrialdean, eta aipagarria da, nik uste beraiek ospea eman ziotela mundialaren inguruan errezelo handia zegoen, bainbat federaziok ez zutelako nahi, ez zutelako gehiegi sinisten, Uruguaik birritan Olinpiar Jokoak irabazteak eta aurreneko munduko txapelketa nik uste beste herrialdeak ere pikatu intzituela nolabait, eta nik uste oinarria jarri zituztela Parisen 24ean, eta oso historio polita dago, estatura etorri ziren Parisera bidean, hainbat partida jokatzera, prestakuntza partidak, Euskal Herrian izan ziren, eta azpimarratu behar da Montevideoko fundatzailea Euskal Herritarra zela, Durango jaioa, militarra, Bruno Zabala, kasu honetan plaka bat eskaini zioten, eta plaka hori oraindik Durangon dago. Eta 100 urte betetzen ziren Uruguairen independentziatik, eta besteak beste ere FIFAk horregatik eman zion mundiala antolatzeko aukera, eta horregatik du zentenario izena Uruguaiko Montevideoko estadio nagusiak. Eta hortik sortu zen Uruguairen ospea Argentinarekin Rio de la Platan duten lehia hori, eta lehia hori 28ko Olinpiar Jokoetatik 1930ko munduko kopara eraman zuten bi finaletan elkarren aurka aritu zirelako. Eta nik uste beste herrialde guztiak mugitzen hasi ziren Uruguaik jarri zuen interesagatik eta erakutsitako mailagatik. Horri interesa FIFak ere izango zuen, ez? Jules Rimet, zen orduko FIFako zuzendari nagusia, gero kopak gainera bere izena izan zuen urte luzez, eta uste dut bera ere bultzatzaile nagusietako bat izan zela behin Olinpiar Jokoetatik kanpo geratu ziren. Bai, Jules Rimet 34 urte izan zen FIFako presidente 1921 iritsi zen, eta Euskal Herrian ere badu anekdota poli bat 1913an, oraindik federazioak eta selekzioak osatu gabe zeudela, bera Frantziako futbol kluben batzordeko presidentea zen, eta Hondarribin jokatu zen Frantziako kluben batzordeko eta Espainiako kluben batzordeen arteko futbol partida bat, eta hori konsideratua dago extraofizialki Espainia eta Frantziaren arteko aurreneko lehia. Dagoeneko agintari bezala, 1913an bazegoen agintzen, gero Frantziako Federazioko presidente izan zen, eta pixka bat etzetorren bat, Kubertenek ezarritako futbolari dagokionez, amateur zentzu horrekin. Futbola profesionaltasun bidera zijoan, eta Jugimet berak uste zuen futbola banatu inbiartzala beste bide bat hartzeko. 13 parte hartzaile izan zituen munduko futbol txapelketa hark. Sistema bereziarekin, 4 multzo, 4 onena finalerdietara, eta gero finalerdiak eta finala noski. Finala Centenario Estadioan, Argentina eta Uruguairen artean, etxeko taldeak irabazi zuen. 4 eta 2. Ez dakite final hartaz, zerbait nabarmentzekoa egon daiteken, 70.000 ikusle inguru zeudela, eta ez dakite, 4 eta 2 irabazi zuela Uruguaik. Azteko, Centenario Estadioa txapelketa abian zela inauguratu zen. Eurien ondorioz, asteak eta asteak euria egiten, negua zenan, eta horregatik obrak atzeratu egin ziren, eta txapelketaren erdian inauguratu, eta bai, finalera bi horiek iritsi ziren, eta nik azpimarra jarriko nuke estiloan, garai hartan Inglaterra eta Eskozia nagusi ziren, ez ziren mundialean izan, taktika eta joko estiloan aldetik, eta Uruguai eta Argentinan artean alde handia zegoen. Eskoziarrek pasemotzak eginda elkarrekin aurrera egiteko jokoa zeukaten, talentu handikoa, eta Uruguaikorren alde egin zuen, ara, eskoziar bat iritsi zelako Peñarolera, eta arek zabaldu zuen atea horrela jokatzeko Uruguain. Argentina berriz Ingalaterrako futbolaren zaleagoa zan, joko fisikoa, joko zuzenagoa, eta azkenean baloiarekin ere, tirabira bat egon zan, finalean ze baloi erabili, baloi baten aldekoagoa zen, bestearen aldekoa, azkenean, lehenengo zatian, Argentinak aukeratu zuen baloiarekin, baloi astunagoa zen, eta Ingalaterratik ekarritakoa biziagoa, Uruguairen jokorakoa proposagoa zena, eta azkenean, bitxia bada ere, lehen zatian talde batek irabazi zuela, bigarrenean besteak, eta azkenean Uruguai nagusi izan zen. Lehenengo mundial honen inguruan aipatu behar den gauzetako bat da, segurenik, Europako selekzio gutxik parte hartu zutela. Horrek ere, pixka bat txapelketa diferentea ezberdina izatea ekarri zuela, ez? Bai, 4 bakarrik, Frantzia, Belgika, Errumania eta Jugoslavia,
Eta hor, Jugimet, frantziarra zenez, interes berezia zuen, lehenengo bere herrialdea presente egoteko, eta komentzitu behar izan zituen ekonomikoki ere etzan erresa, itxasontziz iritsi ziren, bi bidai ezberdinetan lau selekzioak, eta kontuan izan behar da baita ere, 1929 New Yorkeko bulsak krak egin zuela, eta ekonomikoki kinkalarrian zegoen mundua. Hortaz, Ingalaterrak eta Eskoziak huts egin zuten, Ingalaterrak ez zuelako sinisten. Ingalaterra beti izan da bere kasa ibili dena, eta gero bai, Brasilgo mundialean ja egon zen, baina horreneko ekitaldietan ez, horrek behar bada indar handiak kendu zion, baina momentu horretan, futbolaren potentzia nagusiak Ingalaterra aparte utzita, Rio de la Platako bi selekzioak ziren, Argentina eta Uruguai. Gero ere, epailarekin, tirabirak egon ziran, giroa nahiko Argentinaren kontrakoa izan zen, Amerika Kopan lehiaztuak izan zituzten, eta hor bereziki jokalari batek eta gero luzeago hitzengo dugu beretaz Luis Montik sufritu zuen asko, mehatxo egin zioten bere familiari kikilduta atera zen finalean, eta gero herrialdetik alde egin behar izan zuen, kikildu ote zelako. Orduan, garai hartan futbolean ere, epailen inguruan eta bar, olako giroa zegoen. Minaz, beteratzen eta 30 lehen mundiala Uruguain jokatu, Uruguaik irabazi eta hurrengo bitxapelketak ja Europan jokatu ziren. Frantzian jokatu zen horietako bat, eta bestea Italian. Eta biak Italiak irabazi zituen, Alessandro. Hasi bezain pronto Italia denen aurretik. Bai, beti berriro etxeko taldeak irabazi zuen, faktor kantxa sekulakoa zen. Gara hartan, baina, bueno, Italiak aprobetxatu zuen munduko kopaz batez ere estadio berriak irekitzeko, eta gaur egungo estadioak bertan daude oraindik apur bat, bueno, txukunduta, baina adibidez Firentzekoa hor dago. Artemio Franchi izena dago, baina gara hartan beste izen bat zuen. San Siro ez zegoen San Siro eta batez ere ez zuen Giuseppe Meazzaren izena oraindik. Bolognakoa, Stadio Renato Dallara, Stadio Littorio deitzen zen fascismoari begira, eta batez ere Romako estadioa gaur egungo Stadio Flaminio, apur bat abandonauta dagoena, Stadio Nazionale del Partito Fascista deitzen zen. Zergaitik, bueno, izenak esanguratxoak, fascismo garaian egoten zen munduko kopa eta fascismoak nolabait eragin zuen munduko kopa, zera irudia hobetzeko adibidez. Eta gian garaia ere, bai. Sí, izan daiteke, baina batez ere Uruguaiko kasua ikusitakoa, Mussolini kontuz, Benito Mussolini ez zen hain futbolzalea, kontuz ibili. Baina bere lagunak, Gerarchi, italieraz esaten da, oso futbolzaleak ziren, batez ere, bazuen bat, Arpinati, Bolognakoa, bai, dutxe egin behar dugu, bai ala bai, prestatu behar dugu ekitaldi hau, fascismoaren irudia txukunduko da mundu osoan, beraz, Mussolini, ados. Zuk erabaki, berak parte hartu zuen bakarrik finalean, egon zen armailean, baina ez zen oso futbolzalea. Orduan, zenbateraino da egia, askotan aipatu den hori ez, Mussolinik berak esan ziela Italiako jokalariei, txapelketa irabazteko beharra duzu, behartuta zaudete txapelketa irabaztera. 34an Italian jokatu zen, Italiak irabazi zuen, eta askotan errepikatu dena da, Mussolinik berak jokalari esan omen ziela, ez dakit aldagelan edo non, irabaztera derrigortuta zaudete. Uste dut aldagelan ez, igual bere lagunei esateko jokalariei, bera oso tenis zalea zen, eta Italiako selekzioaren jokalari bat zen bere tenis maisu bat. Monzello, lateral bat, adibidez. Baina, Italiako futbola Europan garai hartan zen avanguardia bat, ziurazki. Profesionaltasunari begira, diruari begira, noski dana lotuta, baina naiz eta diru asko eduki, selekzioa, bueno, oso talde ona zen, Uruguai bezalak ez zuen irabazi bakarrik bi munduko txapelketa, baizik eta Joko Olimpikoak Berlinen, 36an, Hitler lagunarekin, baina talde oso ona zen, eta nik uste dut bigarren
munduko kopa, Frantziakoa. izan ere Frantziakoa, askoz gehiago merezi zuen Italiakoa baino. Epaileen lana oso oso fina. eztabaidagarria izan zen 34koan. Bai. Espainiaren aurkako final laurdenetako kanporaketa horretatik hasita. Bi partida jokatu behar izan zituzten, aurrenekoan bana amaitu zen, Espainiak 8 jokalarikin amaitu zuen partida, ze orduan aldaketarik ez zegoen, jokalari baten min hartzen bazuen, jokalari galdua zen, eta gero, desenbateko partidarako Espainiako selekzioak 7 hutsune izan zituen. Tartean, lehen aipatu dugun, Luis Monti, oriundoetako bat, Bai. Argentinatik eramandako jokalari bat, oso gogor aritu zen, eta bat eta huts irabazi zuten, eta desenpateko partida Giuseppe Meatzak sartutako gola ere oso polemikoa izan zen. Bitxikeria bada, Espainiako selekzioan gero jardungo gara, Euskal Herriko jokalari asko, hautatzailea ere Gasteiztarra zen. Garai hartan Langara eta hau izango ziren, ezta? Isidro Langara, Luis Regueiro, Ziriako eta Kinkozes, Alabesi glorioso izen amantzioten bi jokalarik, eta Amadeo García Salazar zen hautatzailea. Hortik, kanporatu zuten Espainia eta finala ere maneko polemikoa izan zen epaile aldetik. Ez dut, epaia gero, aldekin behar izan zuela, edo... Espainia Italia partidako, bigarren partidako epailea, Marzet, Suitzarra, FIFak epaile agiriak kendu zion, eta bere federazioak ere bizitza osorako zigorra ezarri zion, bai. 34an Italiak Txekoslovakiari irabazi zion finala, 2-1, 38an Frantzian Italia 4-2 garai Hungariaren kontra. Ekarri nahiko nuke, lehen aipatu dugun hori ez, horiundien garrantzia ez, Italiako selekzioarekin aritu ziren, Argentinarrak, atzerritarrak, Uruguaikoak, Brasildar Monti, bat. Orsi, Guaita eta De Maria ez. Gainera, bitxikeria handia da, ze batzuek lehenengo mundiala beste selekzio batekin Noski, jokatu Luis zuten. Monti, baina fascismok begiratu zuen, nortzuk dira Italiako abizen duten jokalaririk onenak, baina atzerritarrak, Luis Monti, eta Montiren ez izenak ziren. El carnicero, doble ancho, zen tipo fina. Bai. Gero beste bi titularrak amaikakoan ziren Mumo Orsi, extremo, eta bestea zen Guaita, beste extremoa. Hiru Monti, Orsi eta Guaita titularrak Txekoslovakiaren aurka. Eta, oriundi beti Italiako futbolen historiak garrantzitsuak izan dira, esango nuke beste izen bat, joango gara etorkizunera 2006ko munduko kopan, irabazi genuenean, Mauro German Camoranesi, argentinarra, oso erabakigarria izango zen, baina oriundi hitz hori Italiako futbolean beti garrantzia handia izan zuten. Horsik adibidez, gol bat sartu zuen finalean, Bai. 34ko Gainera, finalean. Juventusen urazko aroa zen, kinkenioa, deitzen dana, Bai. 5 liga jarraian irabazi zituzten, Luis Monti eta Orsi Juventuseko ardatzak izan ziren. Bai. Luis Montiren ibilbidea irakurrita, asko gorazten dit, Espainiako mundialean Claudio Gentile. Juventuseko jokalari ere, bai. diot bere gogortasunagatik. Bai. Oso atzelari, erdilari, kasu honetan Monti atzelari, erdilari oraitzen zen, oso gogorra zen. Bai. Baina izarra zen Orsi zen tipo Cristiano Ronaldo bat gara hartan, Juventusek fitxatu zuenean, adostu zuten kotxe bat, villa handi bat Turineko Muñoan eta sekulako dirutza, benetako izarra zen ofizialki Orsi, baina benetako jokalaririk onena Italiako selekzioan zen gure Milanekoa izanez, Giuseppe Meazza handia. Giuseppe Meazza izan da Italiako futbolaren historioan uste dut lehen, onenetako bat. Zalantzarik gabe. Interrekin eta Milanekin biekin jokatu zuen. Bereziki Interrekin urte gehiago, Bai. Ambrosiana Inter zen garaian. Ambrosiana Inter garai hartan ezinezkoa zen erabiltzea Internazionale. atzerriko edo komunista izen bat, Vale. eta Inter deitzen zen Ambrosiana, Milaneko santua da San Ambrosio. Eta kuriosoa da ere, garai hartan fascismoak bultzatu nahi zuen autarkia, beraz dana italiarra, etxeko gauzak, eta azkenik erabili zituen 3 edo 4 atzerritar jokatzeko futbolean, hori oso kuriosoa da. Eta nik bai nabarmenduko nuke jokalariekin batera,
beste 3 mundialetan atea ziren txapeldunak aintzat hartuta, Italiako hautatzailea izan zela eraginkorrena entrenatzaileen artean, Vittorio Pozzo. Torre Pozzo, bi- bai. Kazetari bat. 2 mundialira zituen lehen hautatzaileak. Azpimarratzeko gure arteko Kazetaria. Beste- kazetari bat da. Uruguaiko hautatzailea jendeak ez du jakingo nortzuk izan ziren, baina Vittorio Pozzo bai, oso garrantzitsua izan zen, bai mediatikoki bere ibilbide vitalagatik, oso gazte Ingalaterran aritu zen jokatzen ikasten, Suitzan ere bai, eta hortik ura horietatik edan da, Italian izan zen dialektika hori, metodistak eta sistemistak. Bai. Metodoa, bere jokatzeko era sistema V bikoitza hemen oinarrituta zegoen Ingalaterran gailendu zena, Arsenalen bidetik Ebretxamanek abian jarri zuena. Italian ere Hungariarrek hori zabaltzen hasi zian Hungariarrak kasu hontan, baina beak ñabardura batzu sartu zizkion, eta horregatik izan zen hain personala. Garaipena Italian ikuspegitik, baina azpimarra Vittorio Pozzongan jarrita. Bai, eta bere hasi zen garrantzia batez ere, berak erabaki zuen hartzea edo ekartzea Juventusen blokea selekziora. Beraz, ez dakit, lehen 3 Kombi, Rosetta, Callegaris. Oinarriko Atezaina eta bi defentsa Juventus ega. Beti izaten dena, ez? Zelai erdiko kolumna hori hartzea, ez? Atezaina, erdilaria, zentralak eta aurrelaria Eta bera gutxi asko. izan zen, lehena Italiako selekzioari buruz. Eta hortik aurrera ere, urrengo irabaziko... Ze joko egiten zuen Italia dokumentuen arabera eta esan badezakezu ez dakit. Bueno, V bikoitza M ja. sistema sortu zen 1925ean jokoz kanpoko araua aldatu zenean, jokalari bat gehiago kokatzen hasi ziren atzealdean, hasiera batean Cambridgeko piramidea zen, 2 atzelariekin aitzen zian, hortik aurrera 3 jarri zituzten, eta metodoa eta sistemaren artean Italian zegoen dialektikoa hori, sistema zen V bikoitza M hori sortzailea edo euskarria 3. atzelari libero bezala erabiltzen hasi ziren. Eta Pozzok nahiago zuen jokalari hori zelai erdia mantendu. Atzean bai, 3 edo 5 bat egin, baina zelai erdiko hori atzeratu gabe. Eta Bernardini bazegoen Interren jokalari bat, ospe handikoa, teknika handikoa, Giuseppe Meazzari asko lagundu zion, Giuseppe Meazza gaztea zelako, eta onartuta Italiako erdilaririk finena zela, selekziora ez zuen eraman Vittorio Pozzok, V bikoitza M sistemaren aldekoa zelako Bernardini, eta bera erdilaria izanagatik atzean jokatu nahi zuen. Eta Vittorio Pozzok bera nahi zuen zelai erdian. Eta eztabaida hortatik baztertu egin zuen eta bere metodoa nolabait esateko ezarri. Baina orokorrean Italiako estiloa defentsiboagoa zen bestea baino. Azken apunte bat, egin nahi zenuen zuk, uste dut Piolari egin nahi zeniola ere bai, ez? Silvio Piola, Italiako ligaren pitxitxi orokorra, eta 28ko munduko kopan ere oso garrantzi handia zuen Silvio Piolak, Lazion, batez, Erromako Lazio oso ibilbide arraroa izan zen, bera Vercellikoa zen, izan ere Milan eta Turinen artean, baina bere ibilbide guztia kasik Erromako Lazion emango zuen, eta Frantziako munduko koparen sekulako protagonista zen, 5 gol egin zituen edo, ez zegoen aldiz Italiako 34ko kopan, baina esan bezala, epatu bezala, Frantziako munduko kopan Italiak oso maila altua. 34koarekin konparatuta. Bai. Eta irabazi zion Frantziari etxean. Brasil garai hartan ja azten zen nolabait garrantzia Leonidas sekulako aurrelari Diamante beltza. Hori da, eta bitxigeri bat Meazzari buruz, bere trebetasunari buruz, finalerdian Brasiliaren aurka penalti bat adierazi zioten Italiari, eta Meazza zen hortitzailea, baina kaltzontzilak apurtu zitzaion, eta jaurti behar zuen eusten kaltzontzilak, eta gola sartu zuen, Meazzak, bera imaginatu bere trebetasuna. Eta Mussolinirekin zirkuloisteko oso esanguratsua da, 38ko finala Italiak Hungariari irabazi zion, Hungariare potentzia bazan Danubioko beste herrialdeak bezala, Txekoslovakia eta Austria kasunetan, bai jokalaria, bai entrenatzaiengatik. Eta Hungariako atezainak
partida amaieran esan zuena. Inoiz ez naiz poste manaiz galtzeagatik, kasu honetan bezala, 11 bizitza salbatu ditudalako. O ditugulako, kasu honetan. Italiarrenak, ez da? Alegia. Agindua zelako irabaztea, Vittoria Morte. Bai, Hori izan Vittorio Mussoliniren agindua. Bueno, hain justu gero bigarren mundu gerragatik, 42 eta 46an, 1942 eta 46an, etzen mundialek izan, eta 50ean berriz ere Ego Amerikara itzuli zen munduko futbol txapelketa, Brasilen jokatzeko, eta ara non berriz ere Uruguayek irabazten duen, edo irabazi zuen, eta ara naxere eta, bueno, futbol munduan hain ezaguna den terminologiarekin, ez? Marakanazoarekin. Bai, nire ustez munduko kopari poetikoena izan zan, gertatu zanagatik, eta gero sortuen literaturagatik, ez? Batez ere nik oso bandakat Eduardo Galeano, idazle uruguaitarra, nola bizi izan zuen, bea kontatzen du bere memorietan, nola bizi izan zuen ura 9 urte zituen, eta bere idoloak, eta bere idazteko bikaintasun horrekin oso ondo adierazi zuen, ze sentitu zuen, ez berak bakarrik, herrialde osoak. Azpimarratu behar da, Ingalaterra aurreneko zaritu zela, Ingalaterra beti esaten zan, beraiek uste zuten munduko talderik onena zirela, eta bueno, hori erakutsi nahi zuten, eta azkenean kale egin zuten, baina sinistezina izan zen, beraiek ez zuten onartzen nola zen posible, kasu honetan Espainiaren aurka galtzea, Telmo Zarrak sartutako gol batekin, eta etxera joan ziren. Batetik, azpimarratuko nuke Ingalaterraren presentzia eta bestetik Argentina etzala egon Brasilgo Federazioakin zituzten tirabirengatik. Frantzia bera ere, Bai. Alemania eta Japonia zigortuta. Eta Italiak lortu zuen jokatzea. itxasontziz joan zen eta Bai, badakizu eta zergatik. baloi guztiak galdu zituen bidean, claro, imaginatu, ojo, ez da erreza jolasten, kruzero baten bezala, baina arrazoi, bueno, gordina tragikoa Oso tragikoa. bazegoen, eta Vittorio Pozzorekin ere dago lotura bat. Italiako selekzioa zen nolabait talde bat, Torino taldea zen. Baina, Grande Torino. Grande Torino, zoritxarrez, 1994ko maiatzaren lauan, istripu batez, Hegazkina, hil ez? zen egazkinez, Supergako basilikan Turinen bertan, Belaño handia, beraz, zera egaldia Elizaren kontra joan zen, literalki. Lehen aipatu balin badu Juventusen urrezko aro hori, 5 titulukin 30ko hamarkadan, bigarren talde bikaina Italian Torino izan zen. Grande Torino, Valentino Mazzola zen kapitaina, baina ia Italia osoa, Italiako selekzioa osoa zen, il Grande Torino, atezaina izan ezik, eta behin istripua gertatutakoa, nor joan behar izan zen gorpuak identifikatzera Vittorio Pozzo bera. Vittorio Pozzok ezagutzen zituen jokalari guztiak, eta negarrez identifikatu behar zituen guztiak. Eta hain zuzen horregatik nioen hasieran itxasontziz horregatik juntziran Brasilia. Bildurra. Esan dugu, ez? Hainbat eta hainbat selekzio zigortuta, beste batzuk ez dutela parte hartu. Sistema, uste dut, mundial guztien artean bereziena, ez? Finalik berez, horrelako finalik etzegelako egon. Azkenean, multzuen fase bat zen, eta azken partia tokatu zen Uruguai eta Brasilen artekoa, final itxura izan zuena, baina berez final bat izan ezena, ez? Marakanazo azkenean, etzen final bat. Eta puntu bakarrakin Brasil txapelduna zan. Gertatzen dena, nik usteet, arrokeriak aspiratu zuela Brasil, kasu honetan. Erakutsia zuten aurreko munduko kopan, 38an olako episodio arro bat, semifinaletan, Italiaren aurka, uste lehen aipatu duzu, Leonidas gordegin zuten, Leonidas Izarrandia golegilea, finalerako. Eurek uste zuten finalera saikatuko zirela. Azkenean galdu egin zuten, eta Uruguaien aurkako partidagunean, Brasilgo egunkarietan, jokalari guztien argazkiak ateatzen ziren, txapeldunak izango zirela aurreratuta. Eta nik uste horrek nolabait horrek eta 200.000 gora zale Marakana ere sortu berria zen. Inauguratu berria, ez? Eta ikaragarria izan zen. Eta orduan nik nabarmendu nahi nuke jokalari baten figura. Golegileak Esquiafino eta Gigia izan ziren, baina partida hori eskuetan nahiena mugitu zuen Audulio Varela izan zen, kapitaina handia, jerarka bat. Brasilia aurreratu zen markagailuan, eta gola sartu zuenean, bazekien jokalaria etzegola jokoz kanpo, baina epailea astoratu intzuen, keinuekin, jokalari guztia bere gana joan ziran, eta gero berak esan zuen, helburua zela,
Brasilen jokoa edo odarraldi hori oztea. Eta beak manejatu zuen partida osoa. Eta gero bigarren zatian, Eta bakizu ze hitz esan zuen Obdulio Varelak. Orsai. hori da. Orsai. Jokoz kanpo. Bai, baina Orsai hemengo musika talde bat sortu duten moduan. Bueno, Orsai. offside gaizki erabiltzearen poderioz geratu zen hitza, ez? Gaztelaniaz, azkenean. Brasilura, esan duzu, Leonidas, Zizinho, Jair, Bai. horiek denak, ez? Bai. Peleren belaunaldiaren aurrekoak ziren. Eta favorito nagusiak irabazteko gertatzen azkenean lotuta egon zirela, naiz eta irabazten hasi. Nik uste presioa gailendu zitzaiela eta batez ere Uruguaik nortasun handiko jokalaria zituela eta bereziki Obdulio Varela kapitaina. Nacional Montevideokoa izan zen 30ko txapeldunen bizkarrezurra, 50ean Peñarol. Bi instituzio oso handi, mundu mailan. Asedio bat izan omen zen lehenengo zatia, baina Bai. Uruguaik eutxe egin omen zuen, eta Bai, Esquiafinok banakoa, eta gero irudiak ere badaude, Gigiak eskuinegala Kontra baten. zeharkatu eta nola jaurtiketa gola sartuzun Mazil Barbosa atezainaren zutoinetik. Final horretako nolabait esateko kondenarik handiena bizitza osorako Moazir Santana atezainak eraman zuen. Brasilen beltza. ez zioten barkatu eta gainera arazakeri zantzuak ere izan ziren, berabeltza zen, eta hil arte ez zuen bakerik izan. Bere esaldi famatua, Brasilen kondenarik gogorrena 30 urtekoa da. Niri bizitza osorako kondena jarri didate. Eta urte askotan Brasilek Nasari ez zuen izango atezainarik beltz bat. Didaraino 2000 urteraino, edo... Ikusi ze punturaino, 93an Brasil estatu batuetako mundialako sailkatze fasean partia erabakigarria zuen, eta baimena eskatu zion federazioari Tafarelekin biltzeko. Ez zioten utzi. Gafea zalako edo olako aitzakiarekin. Gero 2014an ere badago beste episodio pasarte importante bat, Brasili buruz Alemaniaren kontrako finalerdia, baina hori da, ez? Brasildarrak agian futbol munduan jaso duten porrotik handiena. Gigia golegileak, bigarren gola sartu zuen jokalariak titulara utzi zuen. Sentsazioa isiltasuna. Partida bukatu zenean, 200.000 zale isilik eta esaldiare utzi zuen hil aurretik. Marakana 3 personek isildu dugu. Aita Santuak, Frank Sinatrak eta nik neuk. Gitza gero beste oriundo bat, Italiako oriundo Bai. bat izango zen jokalari bat, baina sorte txarrarekin. Bere eta Schiaffino. Hori da, bai. Esan dugu, Italia eta Uruguai, lehen bi garaia, lehenengo lau txapelketan, bina garaipen, Uruguai hor geratuko zen. Italia gero beste bi batuko zituen, baina Uruguai hor geratuko zen. Uruguai beti esan izan da miraria dela. 3 milioi biztanle ditu orduan gutxiago. Eta Eduardo Galeanok lehen aipatu dugu, galtu ziotenean, zergatik Uruguaian inona futbolean, beak esan zuen, Uruguain jaiotzen diren aur guztiek lehenengo oihua gol. Argia ikusten dutenean, ikusten dugunean. Gol esaten dugu. Metafora bezala erabilizun, eta Martin Lasartek ere aspaldi galdetuta antzeko erantzuna, Uruguaitarrak baloia besapean jaio gara. Oso ondo, Nasari Altuna eta Alessandro Ruta, eskerrik asko. Lehen lau ekitaldi hauek mundialak saioan gurekin gogoratzeagatik eta zuen jakituria gurekin guztiokin partekatzeagatik. Mila esker. Zuei. Zuri. Mundialak.